Vale. Horra, ez da? Idazleak non behar du egoa. Egoetan, Yolanda Arrieta sarien alde. Bai eta ez, aurretiaz prozesuak zaindu behar ditugu, sortu ere bai eta nik aldarrikatu egiten ditut prozesuak lehenengo eta behin, eta gero sariak gero etorriko dira. Idazten hasi aurretik, aitortu baitekeen maniatxoren bat baduzu? Ez, maniarik ez daukat, baina nire kostatzen zait aulkian geldik egotea. Orduan, tartetxoak hartzen ditut, etxeko lanak egiteko, erosketak egitera joateko, eta edo horrelako gauzak egiteko. Baina maniarik ez daukat. Haur literatura aitaren 7. alaba da. Ez dakit, umezurtza ez ote den. Edo agian, bigarren hauenoa esatera. Pentsatu dudan hau, gaur ez dut esango. Euskaraz zailagoa da, entzun diozu ikasle bati. Zein emoji jarriko zenuke arbelean? Ez errez, saiatuko nintzateke azaltzen, zerbait kontatuz, zerbait esan araziz, zerbait errepika araziz, igual ez dela hain zaila, edo zaila dena ere izan daitekela erronka bat. Eta erronka beti da norbere burua handitzeko, hazteko eta modu desberdin batean irudikatzeko modua. Ez dakit nire behar dudan?